Ondo. Bueno, eta nola izatituk ire entrenamentuak? Nola entrenatzen dek? Nola ire egunerokotasuna? Bueno, hori, guain pixkat aldatu ja, claro, segun zen lan egin berdeken, alde handi ez, jo. Claro, leheno harrilla bakargite guanian, guain asko aldatuko guan, ez da? Nik harritikan pentatloira zen nindunen, korrika eta pixka gehiago, eta eskoran da hasi, eta 12 kilo jetxin izkin. Egun da marretikan, lorita mesortzira. Guain baino amar gehiago euskan? Bai. Eta bitxu, hau de bitxu egin. Bai, da... Atxila, amar. Pentatloiakin badanetik pixkat, azkenen hori, eskola entrenatu berdek asko aliketa gehiena, harria jasotzea ere ezin dekutzi, eta bueno, azten egunero entrenatzen nik. Batzutan geixio, bestan gutxixio, baina eixe, bai. Aizkorai garrantzi geixio ematen dituen nik. Vale. Eta zerrek kostatzen zaik gaio? Adibidez aizkoran ibiltzea gustatzen zaik, korrika etzai gustatzen, naioek indarrain, no, zezaten katxin lamar bihar autogatzen zaitek. Horren eguan asmaudiak, nahi korrika... Gaizki etzetek ematen, baina egia esan, hori, astunan hau eta, bai, pixkat... Pereza gehiago mateik. Pereza gehiago mateikela, bai. Aizkora guztua gutenok adibidez, ikasten nahi nago baita ere, eta ikaste hori, mejora asko ikustek. Bai, eta gaina ikasten egin zinen beti dana divertigarri, bai, ikasten. Earki emate jo, baina bai, hobekuntza ikusteken nian hola ziaken, ez da? Bai, hori, azkenen aizko ama beti esati, hor berdituk bere 5 urte ondo ikasteko, ordu nire bigarren urtean, asko betzit. Zango jau, hilabetetik hilabeteare mejora ikustekela, bai, asko destimatuek. Eta, adibidez horra aizkoran zitezue asko, enborran gainean dek lan gehiena, o azkenian gerrillare bai landu inbiarek, ez baeken borran gainean nola lantzeka aizkora? Hortzio gasuntua. Hola zagaztin markak, eta garai baten zen marka zitxo duen, eta haiek egite ziren, bueno, baserriko lan asko. Basolanak, eta gero atzaparrak, eta haiek ere gozaiak justu kontrako, hemen esan zin baten zuringuak, gero etxegize, eta haiek gorringuak, azukria, txuleta, esate, gai ama, ze gozatzea, arduakin. Alde handia, zio, nik uste hori, esate, gaur egun, entrenamenduak asko betuik eta bestia, baina, claro, gukite gure lana, 8 ordu, eta gero entrenatzen, 2 ordu egunen balin behar, kitxo. Eta behar basoko lanak. Egun osua dituan entrenatzen ez, baina, bueno, eskulan hori iten, beste ze batuan. Oain nik uste, gimnasioa oso herramienta ona, denbora gutxi hortan entrenatzeko, gimnasioa nik uste, matizkikela... Claro, errestasun asko, ez da? Bai, nik gimnasioa ibitzit dintzat, bai, desente. Eta adibidez, korrika eta itezunean, zenbat korrika iten dezu? Ika adibidez, korrika iteken nian kardio esatean hori, fondua, nolako korrika saioak iteituk? Ni korrika, bi entrenamendu moteite izkin normalen. Hau barkatu jak, lana jarriko eta horrena. Hau eguain, ingoituken lauki txikitan prestatu, geho nea botatzeko, bale? Perfecto. Ni aurrena zea zerba botako xia, eta gero hori botako, bale? Oso no. Unai txikitzen. Nola iten ditu korrika, alde batetik bai seriek, ritmoa horitzeko, eta pixkat, bi xixamarretia jolako, baina gero, sobre todo pixua geizteko helburuakin, eta pixkat, lan fisiko metaboliko horta gehiago hitzeko, baita ere fondo, kilometros basura ditzetziek, ritmo nahiko bajuan eta kilometro gehiago sartu. Baina, ni 10 kilometrotik nago pasatzen saiora. Gero, ni astuna nauk eta horrek eta esgaztia, mate behitik. Claro, gero, belaunak eta bestia, eta guak, azkenian gauza hon batzuk, beste txarrak ekartzizkile, ez da? Dana tamainan pixatin berdek. Pasatze baiz, askotan kalteako izatek, entrenamentu gehiagi baita ere. Bale, eta, bestalde, indar lanak eta iteitukenean, nola kudeatzen dituk hori? Bueno, pentsatzea eta udana entrenamendu batekin iten dekela, ez da? Ire kabuz ibiltzea. Nire pekuliaria da, hori, ni entrenatzaile bezala ibiltzen hau lanian, eta... Nire entrenatzailea izorduan. Nire entrenatzailea, nire nutrizionista, bai, arrazoia etzekaten emaitza txarrak etortzitukenen orduan problema. Eta oso gogorra izirekin? Ez bereziki. Egia esan, kargak eta gestionatzizkit alik eta ondoena, baina, lehen Andoni aipatu dira bezala, nik uste Andonik asko zen gogorra entrenatzikela. Baina, hori bakoitzak bere metodologia zekak baita ere, eta biak crossfit mundu hortan da ibiltzek asko. Eta, hori bakoitzak azkenen bere... Bere historia zekak. Bera iruitzi zaiokena, entrenatze bakoitzak ere bere zekak. Sistema esango jau. Eta zein dekire sistema, o sekretuek, iria inorrek etzekik, igiri entrenatze, igiri bakarrik. Bai, ez, gimnazio handa sartzena, danetik itit, bai indar lana, bai resistentziko lana, pixkat simulatu, pentatolian itean ariketak eta gimnazioan, beste, ketelberak eta hola modan zedeken zeakin, errapintakin, baina, bai, danetik pixkat. Gustatzen zaiak, danetik ikutsia, ez da? Bai.